Bueno, integrazioarekin jarraituz, urrengo integral motak aztertuko dugu, ea bere alakoak edo deskomposizio bidezko integralak ikasi dugu, ordezkapen metoda ikasi dugu, urrengo metoda izango litzateke zatikako integrazio metodoa. Non, erabili izango dugun, horrelako formula bat ere ikasi egin behar izan duguna, hemen agertzen dena da. Integrala u dv berdin u bider v ken integrala v du. Bueno, hemen, ematen diguten integralean identifikatu egin barko ditugu bizati. Horra gertzen zaigun dana, adibidez x, bide sinu x, dx, ematen badigute, bertan identifikatu barko dugu zerbaitei u deituko diogu, eta beste guztia dv izango da. Dv direkin adieraziko dugu. Hori horrela izanik, u eta v-rekin jolastuz, hemen azaltzen dan berdinketa u betetzen saiatuko gea. Eta hau aplikatuz, horrela motanetako integral guztiak nolabait lortu ditzakegu. Vale. Formula hau edo erlazio hau gogoratu alizateko, badago erderaz erabiltzen den esaldi bat, oso ofamatua dana, eta egia esan, bueno, gogoratzeko balio izaten duna, ikasteko balio izaten duna. Letra jarraituz, letra bakoitzarekin hitz bat eginez, esaldi bat osatzen da. Paregarria da, baina, bueno, asko erabiltzen da egia esan, eta baliagarria da gogoratu alizateko. Esaldia honako izango litzateke. Un día vi una vaca vestida de uniforme. Bueno, baliagarria baldin mazaizu ikasteko, ba, primeran eta bestela, ba, aztu ezazui. Tontak egin bat besterik ez data. Ego zen kasutan, adibide baten bitartez ikasiko dugun nola egiten da. Bueno, ematen digun adibidea, ematen diguten adibidea, de integrala, hemengoa daukagu. X bider, sinu X bider, dx. Bueno, dugun guzti hauetan, lehen osaten izan bezala. Egingo duguna izango da, zerbaitei u deitu eta beste guztiari dv deitu. Vale. Hau da, u zer dan adierazi egingo dugu, eta dv zein dan adierazi egingo dugu. Kasuntan, gero ikusiko ez zergatik, x-ei deituko diot u, eta ondorioz beste guztiari deitu behar diot dv. Kasuntan, sin x, bider dx, zango ditzateke dv. Beti bien artean, integralean azaltzen zaigun, termino guztiak edo gai guztiak hartu behar ditu. Bueno, ondoren, zer egingo dugu? Bueno, lehenengo zati honekin egingo duguna izango da derivatu. Hau da, ezkerrekoa, bueno, derivatu baino diferentziatu, gogoratu diferentziatu dala, diferentziatzea dala, derivatzea bider diferentziala egitea. Beraz, uren diferentziala izango da, derivada izango da bat, bider bere diferentziala, orduan izango dugu du. Berdin, x-en derivada da bat, bider x-en diferentziala da dx. Oso. Eta bestearekin berriz, derivatu beharren egingo dugu kontrakoa. Egingo duguna izango da integratu. Duberen integrala, izango dugu v, eta sinuren integrala gogoratu dela minus cosinu x. Sinu xen derivada, integrala barkatu minus cosinu x. Bueno, orduan badauzkagu u, dv, du eta v. Lau horiekin jolastuz, hemen formula saltzen zaigun, bigarren gozatia bidatzi beharko dugu. Bale, nola, hauan egingo dugu adibidentan. Ba, berdin, da jarraitu egiten du. Hemen daukagu, un dia bi, da formula jarraitzen du. Berdin, una baka, da u bider v. Beraz, uren berdina dana, dala x, bider uberen berdina dala, dana, dala minus cosinu x jarriko dut. U bider v. Bale, formula ekin jarraitzen dut. Ken, integrala v bider du. Ken integrala v dala minus cosinu x bider du dala dx. Vale, formula aplikatu dugu. Orduan, gure integrala egiterakoan azaltzen zaigu espresio bat, ken beste integral bat. Zein da diferentzia? Oraingoan geratzen zaidan integrala bere alakoa dala. Eta ondorioz, egin dezakedala. Ongi da, gauzak pixka txukundu egingo ditut. Batetik, hasiera kontan, minus ikurra aurretera pasako dut. Minus x bide cosinu x, eta hemen minus minusakin, plus bihurtu zait, plus integrala cosinu x dx. Bale, hau berdin geratuko litzaidake, minus x bide cosinu x, zeinet hori gehiago laburtu, baina guain daukagun integrala cosinu x izango litzateke, eta hori bere alakoa da. Taula, gute baldin badea, cosinu x-en integrala, badakigu dala, zuzenean, sinu x.
Vale. Dana integratuta daukagunean, gogoratu bukaeran, beti jarri bar diogula konstantea. Geika zenbakia. Bueno, hemen daukagun hau, izango litzateke, funtzionen integrala.